saria izango da hurrengoa. Xabier Letonak azalduko digu 2018 urtekoa nori eta zergaitik emango diogu. Txaldeon, zeinek ez du etxean, lagun artean edo festa? Zerue belz dago eta ni buztitxe eta ezin dut zineztu. Iera larrera nindoan Abetxo moro, ezin dala ibili. Amodioaren aurrean, egia lotxaka besaten. Ai, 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 ai lazana, nere bihotzeko betxarana. Zau generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. An. Gure amonak esan dit, aita karnoa edan dit, joan adi tabernara, eta ekarretak handi. Zuretzen duzunean, bambu beltz bat agertzen da. Eskuprenuak endo, gatxiki bat, programa lan beti. Gure ondora etorri, kenduko dizkion elkarri, bizpairu zorri, ai, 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 ai. Aldo da, herriaren amorrua, bere jabearen aurka. Txantzan gorria txantzate, irigaroa zizaren bustan baden gatikak preso gara mate. Kanta baino gehiago karaokeatzeko hartutako lanagatik, eta horiek guztiak denon eskura jartzeagatik, interneteko argia saria irabazi du Gabi de la Mazak. Txantxan gorria, zer esan, egia esanez, astelenean jaso nunean deia, oin udaletzean nago zinegotzen moduan eta normalki komunikabideak ditzen dute, hemen entzun dut nola dirua, ez dakit, komunikabideak dituta, pentsatzen nuen beste bat datorrela dirua ez da. Eta hori izan zen lehenengo ideia. Gero, egia esanez, ni historia guzti hau hasi nintzen lanean, lehen esan duten bezala. Ni azken 26 urtetan irakaskuntzaz formalean ibili naiz, hezkuntza sailaren Euskal Girotxe Barnetegi batean. Euskal Girotxe Barnetegiak orduan historia hau, orduan lehenengo igual eman behar diet eskerrak, azken 26 urtetan izan ditudan
lankide guztiei, ze azkenean soportatu naute karaokeman moduan eta... Baina Euskal Girotzen barnetegian, ez dakit ezagutzen duzuen, saiatu dira azken 35 urtetan euskararen motivazioa lantzen ikasleekin. Eta, musika oso importante izan da motivazioa, ikasleen euskararekiko motivazioa lantzeko, lehen mailan egon naizen jendearekin komendatu dut. Musika sentimentua transmititzen ditut, identitatea transmititzen ditut, eta barnetegietan egiten dituzten aste betean, kantidadea handiagotzea oso zaila da. Baina sentimentu positiboa transmititzea askotan irakaskuntzan euskarariko sentimentuak negatiboak dira, gu barnetegian saiatu egin gara sentimentu positiboa transmititzen. Eta hortik zetorren ideia. Karaokeak beti landu inditugu barnetegietan kantak, eta 2005an edo, ondino YouTube astear zegoela, hasi nintzen karaokeak egiten. Handik 2006an, 2006an sortu zen YouTube, eta ikasle talde batek, esan ziren, hori barnetegian erabili ditugun karaokeak, zergatik ez igo YouTubera eta gero etxeetan entzuteko. Igo nituen bizpairu eta erantzunkizuna izan zen oso handia. Eta gaur arte. Eta orduan eskerrak barnetegiei, ze horren esker sortu da historia hau. Gero okazioa izaten baldin baduzue Fredi Paiak eta Jon Euriak botaziaten bertso bat historia honen inguruan, eta batez be familia soportatu duena, hainbat gauetan, hainbat ordutan orduak galdu inditudala karaokeak egiten, gaur be kotxean etortzen unai galdetzen zidan zenbat denbora karaoke bat egiteko, bataz bestekoa 3 ordu. Bider 1200, kalkulatu. Orduan, okazioa esaten baldin baduzue, entzun Fredi Paiaren bertsoak zer esaten zuen nire senyora, esaten zuen bertsoan bezala, ella te digo, nola etorri joera, ze ni ordenagailuan sartuta, eta hori, okazioa esaten baldin baduzu hori. Eta eskerrak argiari hemen egotegatik erreferentea diren euskal kulturgintzan disfrutatzeagatik momentu hau. Eran argazkitxo bat atera behar dugu, eta ekintza honenaren sariaren txanda eduta. Poliki-polikila honetza gara dut nagoz, lana aurreratzen dugu. Txontxon gero, Oantxe, bukatzen dugu. Bukatzen dugu, eskerrak emanaz, atxegan jauregiari, bertako buru den Mikel Garmendiari, mila esker baita ere, musikaideak ekarri dizkun Aitor Furundarenari, hantxe dago. Mila esker ere, teknikari lanetan aritu den Juan Mazalduari ere, eta Telesonikoko Alfonso eta Tomasi ere. Mila esker denok, ez daukazutenok, badakizue, tartea daukazula, tertulia jarraitzeko, eta, apresa daukazutenak eta ezin dezutenak gaiago hemen egon, ondo izan, eta aurren arte. Mila esker denoi, eta ondo izan. Agur!